Ilazki? Ondo? Proposamentxo bat, saio azteko. Esan? Saioko arduradunei eta etxe honetako zuzendaritzari eta hasi da eskide moraldia. Bai? Eta ez dut eskiatu. Ez dut eskiatu, ze ari gara etengabe lanean. Bai. Orduan pentsatu, zergatik ez uztartu bi errealitate horiek, gure lana eta eskia. Egin ez dago mi luze elurretan, Ilazki? Ez. Bale, badatozen gure lehiakia gordua, pasa garura! Iker eta Joseba, Sara eta Jone, liberetan, bai! Iria da, Ilazki. Egin dezagun miluzen, udan, bagoazen Argentinara. Bueno, udan, eguzkitan. Nik diot, bai, Vale. guazen, baina neguan ere, zuek, Iker eta Joseba, ez denukete egingo saio berezi bat? Eski estazio batean? Eskiatzen, bai, noski. Zalea zarete? Eskiatzen, baina. Pixkat, bai. Imaginatu, galderak erantzun beharra, sokatira, ni aldapa geizten eta, bueno, ze urtetan asmatu zen lurru makina. Eta beraiek eskiatzen ari giren bitartean, Ilazki bitartean kafetegia, nahi duzu, hori nahi duzu? Bai, ez da ustaten hotza, ez da ustaten edurre, ez. Bueno, zutondo bat. Ah. Bueno, venga. Eta publikoa ere eskiatzera, noski. Iker eta Joseba, zer moduz? Oso, oso gustora. Mi luze eskipista bat balitz? Ze koloretako litzateke, Iker? Besterik ez dago agar buruan, eskia, oso presente. Beltza? Beltza. Bai? Beltza ez. Divertigarriena, ez? Divertigarriena? Osea, ausarte, Joseba. Ez zara eskiatu zalea, nabari da. Hasi beltz batetik geizten. Beharri ez, pantorrile honak eskieteko, Bai? frenateko, batez be, Bai. da tripie, eusteko. Bai. Dirua ere bai, gero? Bueno. Kirola nahiko hortan, bai. Begira, miluzen, ari zarete hortan. Iker eta Joseba, 5. saioa gurean, 1.150 euro irabazita. Horrekin bakeiran etxe bateko, atea, erosuztaketu. Ze asmo gaur, Joseba? Gaur? Bai. Bueno, ondo segi, osea, ondo pasatzen jarraitu, Vale. eta ja, jarraitu badezakegu programa, Ja. hobeto ez. Gozatu, diru pixka bat irabazi, baita ere. Betikoa. Baina aparteko sekreturik ez saioak, ez da? Ez. Bakoitza da mundu bat. Bost saiotan asko ikasi dute hauek, eh? Bai. Bai, ondo egon kortuta, veteranoen leku hartuta. Iritsi berriei, harrera, behar bezala egin diegu. Esango dute beraiek. Galdetuko diegu Ba, lester. liorre baietz, ondo da bilo, ondo. Animo eta fuerte hon, Eskerrik asko. Eskerrik Eta zara eta Jon etartien, Hori ba. bakailoko gozuena. Gozuena. Bueno, ze moduz neskak? Ondo. Ondo, bigarren egun nahia, aurreko finalik ez, ja sokatira gaino eta helduta. Jonek esan izaio hasi horretik, askoz lasaia. Askoz lasaia, begizela. Eta esan dio, Jon, ez erlaxatu, Zure ere izan daiteke arriskutsua. Eta orduan jazak zer egin. Lasaitu edo? Lasaitu. Egongaz, dida. Bai, dida. Ondo. Gozateko. Esan? Epa. Ekarri dugu kuadriako kamiseta. Zuen esan ginen, bigarren programa, pasatzen badugu, ekarriko dugu kuadrian kamiseta. Lapiko espresak zarete zuek, Erabiltzen duzu edo? Ze Lapiko Espresa? Bai, noski. Ez asko. Eta izena dator? Anekdota batetik, zin maz. Bai, Izango zan oso... Zer da, igual kuadrian presioa handia dagoela. Bai, bueno, da broma moduen, oza, ez da benetan. Anekdota bat, zin maz. Ah, bale. Esteban, kuadrilla zen serie? 13 edo? Bai, 13. Epa. Bueno, orain 12. Orain 12. Lapiko espresetik pasan... Azken hauteskundeak pasata. Ondo. Sara, bueno, esan dugu, ikusentzunezko eta ikasten, eta bestak beste, bueno, telebista barrutik kotileatzen etorri zara la miluzera. Ondo? Gustoko ikusi duzuna? Bai, oso ambiente ona, Bai, Bai. Hemen plato honetan, ze jende asko ari da lan, bai, ez da? Bai. Bai, ari da. Bai. Jende asko dago eta jende asko ari da lanean, hori ere bai. Ze postu hartuko zenuke gustora? Ez da presentatzea igual. Ara, gurea guztu Ilazki. Kompetentzia. Ba, igual gaur azken saioa izango da, Sara, bai. Ez. Zuek, ongietorri ondo pasat, eskerrik asko. Animo bikote. Lier eta metz, Gabon? Bai. Zer moduz? Ondo. Bai, ez da? Bai. Nondi gatoz? Jurreta. Isorreta? Xorreta. Ba, leku ona, Bai. Begira, orain 20-30 urte balitz, igual bertako platoan grabatzen ariko ginateke. Bitu, Bai. badai. Baina, mira honen haude. Ez pozik. Ondo, ez da? Gotxu. Zemat urte, bikote? Sortzi. Hemen 8 urte bete berriak eta lehenbiziko bizi proiektua horixe. Miluzera etortzea. Bai. Noren ideia izan da? Edo biona, edo... Ametena. Bai? Ametxe errudune. Bai. Kontatu. Lierreko kintzaren etorteko gogue, Bai. baina, bueno, izen nintzen ni esan notzena. Goiez, no seke. Iniziatiba zero horrek hartu, ez da? Bai. Oso ondo. Zertan ari gara, gainontzean, Lier ikasle? Bai, nahiko ezten lehen eskuntza Gasteizen. Ondo? Ba hori garrik. Ez da leku txarra, Gazteizen girona daue, Girona dako zuie. Magisterita ikasten ari bazara, ba hori. Zesanik ez. Ondo, bereziki badaukazu, Bai. Rollotxu, Ametz, zu? Kasetaritza, Ara? lehioan. Ondo? Bai.
Zuere ez edorri zara, bizka kurrikuluma bota eta... Ez, nik ja zuen postua kiliko lo dekozu, Bai, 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 bai. Bueno, ba, oso ondo pasa, animo. Ez, baina argudiatu. Hori da, Argudiatu. argudiatu ora. Jode, ba... Ez, zuk ulertu duanagatik, izan nahi duzu kirol kazetari. Bueno, baina... Baina, miluzeko edo bai. Hori da, izena da, ni lo que me venga. Bai, ez nahi duzu lana. Begira, lo que me venga ezin duzu esan. Zaiatzen aurkeztu ditzeko. Ez, oza, aukingo da zaukera ezberdinak. Kaleratu da, lehizilu. Ba, kontuz, Sara eta Metz, ia... Enbiagazien emetik. Probaren bat, azkanien. Momentuz Lierrametz ondo lur hartu zaioan, eta animo gozatu, ados? Opa, bikote, zorte hon. Taldala zuek danok, irabazizako da. Miluzeko zakuan gaurradi, 24.000 €! Oso ondo, Zoragarri. Zuri batez hauek, haze maratoiari diren egiten, Oi hartzu arra gaur ere publikoan, apazuek? Guztara. Jende ona. Zierretan €24.000 euro ondo. Txarrak ez, Ez. 18 urtokitxi beto horrek ez dako presiorik. €24.000 azkenien, miluzen bide bazi alda. 18 urte ez dako inok. Ia gaztetasunegaz, ze proba aukeratuko zi. Ikusi makusi potokumeak edo tribuaren berbak, zeuentzat. Guk ikusi makusi. Ikusi makusi. Iker eta Josebari. Potokumeak. Eta Sara eta Jone, tribuaren berbetan, oso ondo. Oso ondo. Ba... Betxo bat zaigazteko. Bai, pentsakor. Bai, aldarrik atzaile. Bai, hausnarketak egiten. Bai, Pastelak eta hausnarketak. Biak egite ditu, bueno. Ez da txarra. Iker Joseba zer? Estrategia lantzen ari gara? Ba, ez. Zaten txarra nahi zela, baina... Bai, baina... ez da estrategia ona hori. Animatzen pixka. Da, Joseba animatzen psikologoaren egiten. Iker lasai. Psikologia kognitibo konduktora. Imaginatu, bertxo bat horrela. Bueno, ba, hasiko gara, Iker lehen eta Joseba bigarren. Entzuteko desiaz den, egia zan. Filmandietan aktore, Asko. emakume gutxi, Baina... Maitale mazte alaba, Edo. izan bedi, Erizaina. batekin nahiko bi, Bigai egitxo. izan arren zu, Bikaina. denon eskutan dagoela, Ta. alda dezagun. Oraina. Jode! Bigemeni tankera hona maniote, Ikustagun? Venga! Bikain! Puntu! Iker eta Joseba. Aztea zera. Psikologia, Joseba. Oso ondo. Horregon dagako, Sara eta Jonen entzat aholkurik, ja psikologoa konsulta etxi du. Berenekin puntu, hori izaten da, eta zera etxi. Tribuaren berbak, bikote, hemetxe dituzu berbak, gorputza tala dirata. Goazen, demora, Sara, ipurdia. Popa. Boi, bularra. Titiburua. Ipurdia, Jone. Popa. Bularra. Petsua. Petxua, bai. Zakila. Pitzoa. Hala. Barrabila. Koskoia. Bular punta. Titiburua. Bai. Alua. Zer? Txirriña. Aiba, hoi ez. Ipurdia. Popa. Bularra. Petsua. Zakila. Pitzoa. Barrabila. Koskoia. Bular punta. Titiburua. Alua. Potxina. Zilborra. Txirriña. Zondo, ipurdi masaila. Epermoko. Epermokorra. Ondo? Danak, beste un punto, pasuek! Lierrametz, indartxo etorri bestie. Jode, ya te digo. Zeupe, bai? Bai, Beste beste. Bai. Ikusi makusi batetik sortzira, adi. Txapela, bizera, txalekoa, berokia, gona, larruzko jaka, kuleroak, pijama. Txalekoa, Iru. gona, Bost. larruzko jaka, Lau. pijama, Metz,
8, Kuleroak. 7, Berokia. 4, Bizera. 2, Txapela. 1, Txalekoa. 3, Gona. 5, Larruzkoiaka. 6. Aba! Eto! Ondo, igual lehiakide hobeto, aurkezle baino. Epa, hori zure iritzia izango da, beste gatze begira, zondo, puntu! Ei, zuek, hiru eguneko. Euna puntu marka gaiutan, hau da, zera, hau. Hori beste lehiaketetan ez da gertatzen. Hori, ondo. Ez errespetu bat beste lehiaketei, baina mi luze hobea. Mi luze honena da. Bai ba, argi geratu da. Eta ez da hemen gauzelako. Hori ba. Nik ikusle moduen dinot. Hori horrela da. Hori horrela da. Guk esaten ez badugu. Objetiboa da, kazetari objetiboak. Ez da guk egiten dugulako, baina honena da. Iker eta Joseba hartu leko, ez? Eta isil gaitezen, Sara eta Ione, ez taldean. Zeba? Ez, bueno. Adierazpen askatasuna. Adierazpen askatasuna. Ia ba. Mesedez. Hemen adierazpen askatasunik ez, hago haitxita. Beka, ba, demora. Globua. Ai, parapente. Bai, parapentea. Norbaitek esan du, bai. Ondo. Margotzia. Akuarela. Ez? Tostada. Nocilla, untatia eta jatia. Ai, margarina. Mantequilla. Bai, hori bai. Gurina. Hobeto, aukeran hobeto, garestia, bai. Piercing aitia. Zulatzia. Piercing denakua. Eta? Eta... Piercing aiten bezeruari. Bezerua. Bai. Ez du, bai. Bai! Ondo, Bikain. sekretuetarako tarte hartuko piercingak? Baduzue? Izkutuen? Joseba, non? Osa, hemen ez da oso ondo ikusten, baina hemen bakat. Hor, bai, ondo. Hor barruan, bezala? Bai, Gorputzean ez. Belarrizetan. Belarrizeta, bai. Ados? Sara? Bai, hemen... Zurra. Hor, bai, txirrinen. Txirrina. Egun hemen. Ondo? Zene? Bakarrik hemen. Bueno, Ondo, Zuk? zer? Hemen bakarrik. ados. Zuk? Nik ez ez. Bapez? Nire gorputza templua. Danak asmatu eta iruroina puntu. Ze templu, hori ja beste galdera da, baina... Sara eta Ione, hartu lekua mesedez, Liger eta Metz bastaldean. Durengo, utxi, Lotxari bat ere gabe. Ja. Demora. Sopa. Purie. Patata, osa, Ez? kosinetan. Ondo ari da. Oiaskoa. Zer da? Arrautza. Bai. Arrautza egosia. Oso ondo, arrautza egosia. Ulea, txapela, Domina. orrastu, bufanda. Medikue. Ez, baina... Radiografian. Ez, medikua ez. Bestea. Bufanda. Hori. Vale. Pufa. Ez. Maskarie. Venga, Metz, bero beste zer. Bota. Zer? Palestina. Bueno, adierazten askatasuna, hirugarrena. bai. DJ eta dantzaria. Bai, venga, Eta, falta. zer da? Bukatu? Ez? Diskotekan. Diskotekan. Ez. Bufanda eta hori, zer? Bufanda. Zer da? Turbante bat. Turbantea. Para, hartu lekue. Turbanti, Bai, Turbanti, ez da gizerran. horrekin, bai, egiteko ere, bueno. Bai, jartzeko be buruen. Zoi lierra metzo iturarik ez, turbanteak eta... Ez. Bueno, ondo, arratxe gozize edo prejidue. Egosia. Ni prigidue. Egozia bai, Bai. Hor, maionesa, atun, ta... Baina horrekin, kabo, bai, eta bertiko bat, eta... Bueno, baina... Baina, aukeran, ondo, Ona, bakoitzak... errezeta ona hori, Ondo. Bai. Bi, berroina puntu, ondo. Eta hori amet, ikasle pisuan eta, horlagorik? Etxean. Zukaro. Lehioan ikasten Durango dut, lehioa, eta bai. liger dabil ikasle pisuan. Bai. Han, arrotza prejiturik eta? Bueno, dabanien ensaladia, bestela ez ez. Ez, Dios. Miseria, ikaslena, Ondo bizarretez, Elegante. Elegante. Hartu lekua mesedez, Iker eta Joseba bestaldean. Hirugarren errondara bidean. Hiruko bat, mutilak aldela, bai? Ia ba, hor txakotetuak, demora. Ondo. Bola bat, errezatzen, Ez. bola bat, ibiltzen, olako zerbait ibiltzen txike insektu bat, o bitxo bola bat, olako... Ez. Inurria... Ez.
zerbait eramaten dordoka. Ez? Dordoka inurria Ez? kaparazoia. Bigarna. Bigarna. Gatza otatzen, ensalada linatu. 6 amets. Ospina, italianoek gazta, pecorino, pimienta, gazta, carbonara, platerean, amets, kenua. mozzarella, Hori, ez dakit nik, hirugarrena. Motorrean, doa, sidekar batean, gidaria eta oso ondo, sidekarra, bai. Lehenbizikoa? Hori, armadilloa? Ez? Para nada. Errazagoa. Motxilan daka... Gamelua. Romelarioa. Dordokarik ez... Ez? Iguana... Barraskiloa eta barea zen. Barea. Karakola egiten onda. Perejila zer? Bai, ez dakit banik. Perezila arginanok eta bai, baina Italian ez dakit. Oreganoa gehiago Italian igual. Pizzakin lotuta baina... Perezila pizzarekin? Oreganoa bai. Oreganoa? Bai, nik ez arginan horrela pertzila. Oregano da hori. Bat, hogeina puntu. Amet, ikasteko hau, Pizzari oreganoa beto, Perezila baino. Bai. Eroglifikoak, luzeri galdetuko etzat, neuri guzta. Agia. Amets, zeman neurtzezu? Bat laro eta mabi. Usa ez da izekeino egiten horrela. Ba, begira, nik ere bai. Empate, ondo. Posturako ona zara, Ondo, bat laro eta mabi, ondo. Mutile derra, bale. Horrein ikasteko, pixka bat esperantzarik edo... Bai, nik beti esan dut. 2 metrotara, a ver... Bai? Bai, ya que estoy... Asko txo, Bueno? Ya que estoy, hori ere zina esan, Iker Joseba, eroglifiko batzuk. Ondo? Danak asmatzeko prest? Bai. Prest bai. Lehenengoa, denpora. Nire arbasoetako bat da... Amerikala. Amerikarra. Oso ondo. Amerikala. Txineraz esan da. Hori bai. Meril estrip ikusten dugu, Meril elekenduta Meri eta karra lejalde. Amerikarra. Oso ondo. Ondo. Vale. Ikerrek animoak orain. Iker Joseba, bigarrena, denpora. Osaba etorriko da. Bizitan. Bai, bikain. Vale. Zino eta bizi, eta kanpaiaktan egiten digu, bizitan, bikain. Ondo, Erraz, Bueno, bai. Ja, zen puntu, ondo. Erakustalia, Sara Jone, eroglifiko batzuk. Animo. Asmatzeko, bai ez da? Bueno, zaitukaz. Lehenengo da, zuek, denpora. Oinetakoetan sartu zait. Sisa. Nor da? James Bond. Bale? Eta, zer da hori? Ez izare, ez lan deitzen dio hori. Horri, eroglifikoetan, laburra hau. Arra. Venga, egin? Arria. Bond, James Bond, arra ikusten dugu. Bond, arra, B eta H aldatuta, ondarra. Hortxe zegoen, Gertu. Bai? Bigarrena, denpora. Baleak ikusten ziren. Segi. Irakurri eta segi. Amaiera arte. Eta, ostras, nor da hori? Bai? Hasi? Eta, getarian. Handetan. Nor da? Handeetan. Ta ikurra irakurtzen goaz. Ta ikurra Alaia Martin, ta Alaia tik. Talaiatik. Gure talaiatik ere errazago ikusten da, baina... Hau erraza zan, Bai, bueno, lastima. Pena bikoitza beraz, punturik ez. Eroglio bakizu ahoz zabalik, Alaia Martinioaz? Bai, Bai. Baina... Bere artearekin. Oroar. Bai, bere artearekin dordun Alaia. Amaiten indu da pixka bat, igual, baita ere? Apurtze, bai. Itekena da. Lierrametz, eroglifiko ezer? Bueno, kusiku. Gustatu bai edo ez? Ba, gustu bai. Ondo. Bueno, bati bai ezari ez? Orekatu indarrak. Eta bestiek frigidue, ederto. Animo hori da. Lehenengo eroglifikoa denpora. Magoaren ikuskizuna izan da. Benito... Ez. Benito ez. Zer, orduen. Vale? Txundigarria. Ez. Bai.
Bai. Benito ez lertxundi bai, lertxundi. Eta lerreztu behar, txundi gorria da, txundi gorria, ota aldatu txundi gorria. Jodi. Ondo. Elegante. Bai. Ondo lier, zorio, nahi. Lierramez, bigarrena, denpara. Larun baterako antolatu dugu. Festa. Bai. Hori azkara, bera zaio. Ondo. Burdinaren zainu kemikoa, ferrum, zestari, zetaken dute. Esta, esta. Festa. Oitura, ez da, magisteritzakoekin. Festa, ostegunean. Bastante. Bai, asko ikasten aurre ere, Bai, bizitzari buruz, Gehiago bai. klasin baina igual, Gehi hori esan bereketzeko, baina, bueno, esan du. Puntu. Ikastena. Ikasten da. Asko ikastena Miluzeko eskuan ere, entzun deia darra. Zernet? Hortxe! Bai? Aurrea! Ona! Jupa! Ondo! Iker eta Joseba, lehenbiziko eskua. Goazen ba. Berriro elkarrekin aldabiltza, hau kuadrillan eta, Berriro elkarrekin hauek, Hauetako ze animalia ez dago txinatarra eutoia. Txakurra, katua, arratoia edo txerria. Bai? Arratoia. Katua. Ondo. Ze bokal? A. Iker eta Joseba. Nola du izena talde honek? Ez? Be. Aha. Zalantza. Ona. Bai. Ze bokal? Iker, Joseba? Hau tabernan, izi? Gutxio. Gutxiago. Bai. Bueno. Aurrera? Aurrera? Ze herrialdetan du jatorria Ginebra edariak? Espainian, Britainia Handian, Frantzian, Indian. Britainia Handia. Biziterrak eta, ez da? Ondo. Bokala? O. Berriro elkarrekin aldabiltza. Probatu nahi edo? Aurrera? Bai. Batzun. Ze ikastolen jaialditako kantua entzun dugu, Nafarro bainez, herri urrats, kilometroak ibilaldia. Bai? Kilometroak. Laroita mezortzi, Tolosa. Gogoratzen zara? Jode, abestia eta. Ainoa Arteta eta Kike Amonarriz besteak beste. Bai, zu ikastolan? Bai. Kilometroak antolatzen? Bueno, antolatzen. Bueno, parte hartze. Paseoan da, 5 urterekin, bai. 5 urte bakarrik? 5 urte? Orduan ze bez. Bale, bokala? Orduan ez du nahi. Orduan ez. Bokala? I. Orduan ez dago garatzen. Ba, pizka da, bai. Berriro elkarrekin aldabiltza. Hortxe dago, Ez? Ni ustez. Azken errondara beraz, salto, gozen. Ze kolore du nagusiki Bugs Bunny, untxiak, grisa, beixa, roxa, urdina? Grisa. Zalantzari gara. Bai. Zalantza gutxi. Behira, azken bokala? Falta da? Eta bai, bale. Bueno, Bikotean utzi eta hartu, azkena elkarrekin zahartu, bai. Bikotean utzi eta hartu, azkenean elkarrekin zahartu. hartu. Bai, oso ondo. Oso ondo! Ondo. Holanda! Utzi
jantzita hartu itxemazun betiko? Ez da zientzia bat hori, ez da? Ah, bueno, no. Ez da akigu. Zara Jone, bigarren eskua eutxi, puntuak, komodina. Onela dino, udaberria eta turroi biguna jaten? Zerk egiten ditu ikusezin eraztunen jauna filmeko pertsonaiak? Eraztunak, kapak, bastoiak, edabe magikoak. Kapa. Kapa. Errebatea? Bai? Edabe magikoa. Errebatea? Eraztuna. Bokala? I. Zara Jone, entzun? Nola bizen entzun dugun kantuak? Hen song, chicken song, egg song, sitting song. Chicken song. Buah. Abirratian joango zoni gustatzen zaio. Erotu. Bai, Bokala? A. Zara Jone, beste galdera bat, aurrera, eginda? Ze urtetan atera zen lehen, iPada? 2002, 2006, 2010, 2013. 2006. Errebatea? 2002. Errebatea? 2010. Jendeak ateratzen dituen kalera. Ikusten hau jende argaziak eta ateratzen, katxarroarekin horrela. Ikasi dugu erora, baina. Bokala? E. Eta? Zara Jone, zeuekaz, aurrera, entzun. Erabatera, talde entzun dugu. Hauetako ze taldeko kiderik ez dago erabatera taldean. Willis Drummondun kanduken zazpi gatibu. Gatibu. Gaizka gatibu. Bai. Bai. Lier Ametz? Kentzazpi. Willis Drummond. Ez entzun. Jurgi Willis Drummondekue, bat Nunca kanduko du. inorrez hau, erabateran. Bokalik ez, azken erronda, Zara Jone. Arbizun, Araki, Ibaira, pixa egiten baduzu, non amaituko du. Kantauri itsasoan, Uribarri Ganboako urtegian, Urrunagako urtegian, Mediterranea itsasoan. Kantauri itsasoan. Mediterraneoan. Ondo, epel. O edo U. O. Eta askatu beharko genuke, komodina eskuratzeko, ezer ez galtzeko, Lier, Ametz. Eguberri gozo txarrenak martxoan oraindik etxean. Ba, oskatuta, Bai, Osondo. Bai! Ikan! Lier eta Ametz, komodima dira bazita, bestea lortzeko aukera orain. A ber. Hirugarren eskua. San Juanak tokitan daude oraindik. Bueno. Zein dira Twin Melody bikien benetako izenak? Sara eta Mara, Paula eta Nikole, Aitana eta Paula, Aitana eta Mane. Aitana eta Paula. Ondo. Bokala? A. Horrela. Nola du izena adimentxuk sortu digu mertxoaren jatorrizko bestiak? Bai. Han zeuden. Zeuden krokodiloa. Wow. Katu,
yo? Elefante. Ondo. Bokala. San Juanak tokitan daude oraindik. Aurrera. Hauetako ze proiektutan ez dugu entzun Alex Ardui. Txulufrina eta arrosa, eskixu, gatibu edo mandeuli. Txulufrina eta arrosa. Bai, antza? Bai, mandeuli. Ondo. Ondo. Bokala. I... Horrela ikusten da. San Juanak tokitan daude oraindik. Txone? Urte hasiera. Urte hasieran. Urte eta iriste. Hasi nahi duzue? Segundutxo bat, igual. Bai, Joseba. Bat. Bat. Urte hasieran oso urruti eta iristerakoan... Iristerako indizio. Hanka sartu dugu ya. Baina saiatu gara, ondo. Lierra metz. Entzun! Entzun! Eukitzen eban. Ona, Nor da? Artista hau. Hill, Seal, Will, Mill. Gil. Hill. Seal. Seal. Ona eta ondo. Bai, gainera. Ona eta ondo. Bokala? Urte hasieran. Hola! Bokal bat. Eta, San Juanak tokitan daude oraindik esan da. Lehen saiatu zaret, Liger eta metz. Azken erronda, adi danok. Ze koloretakoa da tulipanaren zurtoina. Gorria, morea, berdea edo urdina. Berdea. Bai. Vale, vamos a ver. Hau, Laster, Amsterdamera joatekoak, ez da? Urte hasieran. Tulipanak, ederrakan. Benetan. Urte hasieran. Bikote? Uda. Falta! Urte hasieran. Eta? Uda urruti iristerako. Nekea ugari. Zer? Urte hasieran uda urruti eta iristeko nekea ugari. Iristerako nekea ugari. Nekea ugari. Larri ginen, Ondo, gogo ginen! Eta martxan joak adiranok, lareunda irurogei eta komadeia Donostian, berreunda berrogeita marre Elorrion, irundi irurogeita marre Komodin Jurretan. Zein da zuzena? Ondo erantzun, ez geratu inor errondatik kanpo, eta aldala puntu guztiak eskuratu. Iker Joseba zeuek erantzuten hasita, 2024an liburua publikatu zuten. Itxaso Martin, Julen Telleria, Mikel Pagadi, Beñat Sarasola, Amaia Uribe, Benito Lertxundi, Lizar Begoña, Nerea Loyola, Eneko Pou, Ángel Lertxundi, Uxu Alberdi. Uxu Alberdi. Etero, izeneko, bai? Sara Jone? Lizar Begoña. Mundu zitalaren kontra. Liramet. Amaia Uribe. Zako libururik, Amaiak. Benito Lertxundi. Ez, disko eta bai, baina. Sara eta Jone? Julen Telleria. Idazle guztien fokuan hortxe. Yes! Julen idatzi bat, Datorren urtean edo. Ba, hiru akatsak, lehenko moduen gauz. Bai. Bigarren, errondan, Sara Jone, zebek hasiko zarete erantzuten. Donostiaren mugakide dira. Astigarraga, Urnieta, Orio, Hernani, Pasaia, Lasarte Oria, Irun, Zizurkil, Andoain, Hondarribia, Errenteria. Orio. Igeldorekin, mugakide itxasotik. Lierramets? Lasarte Oria. Ondo? Iker Joseba? Astigarraga. Enoski. Sara Jone? Errenteria.
Urnieta. Ez da. Ez da mugakidez. Iker, Joseba. Pasaia. Bide bi eta altzarekin. Sara Jone. Hernani. Ondo. Iker, Joseba. Hondarribi, aireportua. Ez da mugakidez. Sara Jone. Zizurkil. Hauai? Osatu egingo dugu? Planto egiteko aukera edo osatu? Osatu. Ean doain. Oso ondo. Bikain, eskak, egon da horreka markuntu. Hirugarren erronda, Lier, Ramets, zebokasi erantzuten. Antizorgailuak dira. Vaginako belakia, diafragma, pirula kombinatua, UGB, vaginako eraztuna, salpingektomia, eskrotoplastia, rizuk, hileko kopa, vasektomia, zirkunzizioa. Bai? Vaginako eraztuna. Ondo? Vasektomia. Odiak moztea. Ondo? Sara Jone. Pilula kombinatua. Ondo? Lier, Ramets. Komodine. Erabiltzeko daude, Komodina, erantzun... Antizorgailuak komodi modura erabiltu dirata. Vaginako belakia, bide batez. Diafragma. No. Eskrotoplastia. Hau, prozedura estetikoa da, eskortoaren soberako azala kentzeko. Komodine. UGB, diua. Salpingektomia. Do? Eta planto. Lier, Ramets, asmatu behar, planto egiteko. Bat asmatu egin behar da, planto egin alizateko. Azerta gure lanako, ez? Baina orain, Vale. zuen txanda orain da, noski. Bakarra dago. Lier, Ramets, erantzun bat. Ontxonde. Erantzun bat? Zirkunzizioa. Zuertan eraginik ez. Iker, Joseba, rematatu. Rizuk. Ondo, mutilak, egun da horreka markuntu. Markagailuak adirenok 610 puntu, Ikerrek eta Josebak. 400 puntu, Sarak eta Jonek, Lier, Ramets, 370 puntu. Lier eta Ramets, ez dugu guaztuko, zirkunzizioarena. Keda, gupez, Zer moduzikote? Ondo, oso ondo. Hortxe zineten, Ja. Aurrera egiteko tamaina. Hori ere tokatzen da miluzen, askotan. Zorria lagun edo kontra izatea. Ondo pasa duzu, dena den? Bai, oso gustora. Urte batzu barru, amez, igual hemen plato bueltan eta kusiko dugu Seguru. elkar? Bai. Seguru baiet. Eskerrik asko, bikote, tertzierre. Miluzen, garai gogorrak iritsi berrientzat, Guk esan diegu, Iker eta Josebai, ez zuek harrera egin iritsi berri eta, bai. Harrera bai. Harrera bai. Agurra ere, bai. Gero, eta? Ondo, bikote? Ondo. Donostiako mugakidearena, bueno. Saiakera polita izan da, aireportua. Ondarria, baina aireportua. Bai. Rotonda, rotonda, bai. Sara eta Ione, zuek ondo? Bai. Bai.
Lasaiago. Osea, elorrezokoak izen da, asmatu goguz Donostiko lekuak. Uf, gerra psikologikoa. Azkenengo aldian, Epa, dagokionari. Osa, baina dinot, dauela holan apur bat txarto ikusita bizkaitzarrak izen da. Ez. Bizkaitarrako sondo ikusita zeudeten. Bai. Jode. Oira, Mesedez. Horai, sokatiran berdin da, Bizkaitar Gipuzkoar, egin behar da, bizkor eta zuzen erantzuna dela. Puntu gutxi horrekin, zuek. Erantzuten lehenak, hartu legua, mesedez, sokatiraragoa. Denbora, zein da Japoniako diru unitatea? Jena. Jena. Medikuntzako ze adarrek aztertzen du nerviosistema? Ez dakit. Neurologiak, zein da Facebooken sortzailearen abizena? Zuckerberg. Oso ondo. Zuckerberg, bai. Zein izen zuen Greziako mitologian itsasoaren jainkoak? Paso. Poseidon, zein da Egiptoko hiriburua? Kairo. Kairo, ondo. Ze abizen zuen evoluzioaren teoria plazaratu zuen zientzialaria? Darwin. Ze hiriburutan emango du Fermin Muguruzak azken kontzertua? Gasteizen. Iruñan emango du. Urteko ze hilabetetan ospatzen da San Valentin? Otsaila. Bai. Ze lurralde historikotan dago Zuhatza? Araban. Zenbat Oscar sari irabazi zituen Marilyn Monroe aktoreak? 36. 0. Zein hiriburutako ikastolari lotuta idatzi zen Urtsintxak abestia? Paso. Baiona, non du urrun hitzak H-a? Inun. Ez du, sondo. Ondo, uiupa. Ze animalia da muka-muka marrazki biziduna? Zurde bat. Dinosauroa da. Ze lanbidegatik izan zen ezaguna Jose Luis Zumeta? Pintorea. Margolaria, bai. Ze herritan itsasoratzen da Oria ibaia? Orion. Ze kiroletan jokatzeagatik da ezaguna Marta Alberdi Gernikarra? Futbola. Saskibaloia. Ze objektu darama beti txiribiton paiazok eskuan? Bozina bat. Bai. Ze animalia mota zen kurlinta mokomea? Ugaztia. Hegaztia. Ui, parkatu. Hegaztia. Jarraitu atxotitza. Non gogoa? Antzangoa. Antzangoa. Ondo. Zein enperadoreren porrota eragin zuen Waterlooko guduak? Paso. Napoleon Bonaparte. Zenbat da bederatzi bider 3? 27. Ondo. Ze sumendik estali zuen labarekin Pompeia? Etna. Vesuviok. Aizkiarekin hasten den zein animaliaren onomatopeia da. Zara, Jone, urduritasuna ikusi egiten da. Tentsioa, Badakigu, Pompeia zezumendi ezin erantzun. Ona zemo duz neskak? Bueno, Bai. Obeto. Pixkanaka, gerturatzen ari gara. Bai, bigarren eguna final ezin, Zara Jone bai, lekutxo hartuta miluzen eta horrengo zemo zain bebai. Apazu Berriz ere finalean dira ba, Iker eta Joseba. Ondo, bikote. Bai. Tentsioa. Pixkat. Bai. Joseba isilik. Itzak ere agortu egiten dira zenerako, ez da? Pentsakor. Pentsakor? Bai. Pentsatzen ari zara esaterako zer egin diruarekin? Bueno, bai, Adibidez. Badago zer egin, Badago dirurik eta. Aridanok! Gaur miluzen jokoan, 24.000 eta 1 Publikoare pentsakor, nik egingo nuke miluzera. Etorri berriz, adibidez? Nahi duzuenean, Oiartzuarrak, oso gatorrak. Haupa! Etxeko kin, deialdi egin gurekin bat egiteko. Iker eta Joseba hementxe platuen Euskal Herri guztiaren aurrian Sakurako bidan kokatuta, baina zuepe, betxeen opariak eskuretzeko aukera. Umetako holan opari honena zein izaten zen? Niretzat igual panpin bat bai, bere sasoia. Panpina? Bai, holan panpin kutsuren bat. Eukizu panpin kutsuren bat, Iker Joseba? Mickey Mouse bat. Mickey Mouse bat? Ni pintxo txakurra nik. Izena Mickey zan? Fenegoatzen, zagit. Iker? Ez dut uste. Ez dukin? Ez duzu izan infantziarik. Bai, etinot, ez ara gogoratzen. Orduan ez da izan horren bestarako, ez? Bai, ondo. Arrastorik ez dut. Ertom, zuk? Nik pintxo, txakurtxoa, lotarakota, 15 urtera arte edo. Nik
Bueno, ondo. Panpinen bat izaten nuen nik. Bai. Ez dut esango bestela pista da. Bestela pista da. Besteak beste nik urte asko dakot ezelako. Bueno. Bueno! Nik urten 59. 50 danak. Nik urten 50 danak. Kontuz, bat gehiago behar dugu. Ez 59 urteko panpinak, 50 urtekoak baino. Adi, 50 urte baino gehiago dituzte. 75 baino lehen sortu ziren. Denpora. Barbie, bai edo ez? Ez. Nik uste ez. Pinipon. Bratz? Nancy? Bai. Nenuko? Bai. Gusiluz? Bai. Funko Pop? Barriguitas? Nik uste baietz. Balitek bai. Klasikillo, Action Man? Baby Clone? Ez dakitzaten. Bai. Ez du porta jarri nahi. Mariquita Pérez? Fijo. Egia ez dut egingo dugu? Bostakatx. 50 urte baino gehiago dituzte. Barbie adibidez, Gusiluz, ez dakitzaten, nenuko? Zer aldatu dugu? Baby Clone, Gusiluz? Barriguitas eta Gusiluz. Barriguitas aldatu dugu ere? Hola. Baby Clone, Barriguitas eta Gusiluz. Labakatx. Ahí va. Zer esan egonekoen? Aldaketak egin? Barriguitas nik uste ez. Beirala. Bai dela. Eta gero, a ber. Hemen gaizki hau zuz, no se. Bai. Nancy ez. Nancy... Barbie bai eta Nancy ez, baina. Bai ez dut ezak hau berez, Hiruakatx. Azken segundoak. Bale? Denpora? Iker Joseba, urrezko galdera. Euskal Herrian sortu edo fabrikatu dira bi. Denpora. Barbie ez, Pinipon, ez dut Bratz, Nenuko igual. Nenuko eta Mariquita, ni joari. Bai. 10 segundo. Ados, bale. Zemuz, Iker, Joseba? Makal. Ez da gure gaia, kaso. Ikerrena ez behintzat. Ez. Bratz. Bratz. Ezagutzen dituzue? Bai. Bratzak? Ez ezkore moan, zuzena da? 2001an agertu baitziren lehenak. Iragarkitan eta gabonetan eta... Bai. Ez ezkore moan Funko Pop. Bai? 98an hauek. Bueno, buru handi batzuk. Bai, Bueno, bai. eko kritikatuak. Bai, Badago jendeak kolekzioak egiteko eta Bai. joera duena eta... Bueno. Bai. Zaletasuna, gaitu. Action Man, ez Action Man! Ni urruan Jolasik egin? aitak edo gitzen dula hori. Nik baneukan, Aita ibiltzen da... Aita etxean, Iker baina ez ezan! Nire sekretua da! Bai ezko ere muan. Pista izan daiteke, aitarena bada. Bai? 76an agertu ziren, Erresuma Batuan eta antzekoak estatu batuetan, Caperman izenekoak. Mariquita Pérez. Bai? 1928an sortua. Halako panpin oso pijuek ziren, oso Eta gara hartako aberaskumeek eta soilik Bai. erabil zizazketenak, bai. Nire panpinarik, bueno, gustukoena da, zalantza barik, neukan nenuko bat, bizirik dagoen dino, Bai. amanetxien.
Ez ezko emuan jarri duzuen, Nenuko? Zuzena da? Eski gaztea, eta noski ba, 77an agertu ziren hauek. Justo. Mugan. Nire etxeko Neunukotako ez 47 urte dar da, neugaz, ederto. Barbie bueltaka. Ez bai, bai, zuzena da? Nabarmen, 59koa. Bai, Ruth Handlerrek sortua. Guziluz, badakizu ezer dan? Ez, nik ez. Alan biztuten dan, bai. Ez ezko ere muan, zuzena da? 80an agertu baiziren, ondo. Gero argitxo, Iratxoa. iratxoa honen lehen guzue, Hori ba. lehen guzu euskaldune, Bai, ondo. Barrigitaz, badakizu ezer dan? Ez. Bai, Panpila txiki batzuk. Bai. Da buruken du, buru jarri, holan bola bat. Barrigitaz, ez ezko ere muan, zuzena da? Barrigita 79 sortua. Nik danak egutu zabatezen, Bai, danak. Nancy Pampina Nancy 78koa. Pini Ponda gaztetxeagoa 83an sortua. Eta Baby Clone zesenik ez 2013koa baita. Iker eta Joseba 350 euro oso ondo, baguez pixkanaka dirutxu irabazten, 1000 euro jokoan. Urrezko galdera. Euskal Herrian sortu edo fabrikatu dira bi. Aukeren artean, Marikita Perez. Bai? Donostian sortu baitzuen Leonor Coelho, madrildar aristokratak. Han dugu? Zer? Gure Nenuko? Bai. Fermin Maziren? Bai. Aukera bat, da. Barri, evidentemente. Iker, Joseba, 1000 euro jokoan urrezko galderaren erantzun zuzena jasoko bagenu. Iker, Joseba, Nenuko erantzun zuzena da. Babiklon! Bai, lehioan. Ekusten omen dira, Iker eta Joseba. Ondo, 1400 eurorekin, nahi adina Pampina erosteko aukera. Apa zuen, utzi horri! Zue, txeki jolazen